kaixo, Angel Aldarondo naiz, berriako kritikaria. Aurten zinemaldiko sail ofizialaren pelikularen kritika egin ditut, lehen aldiz. Eta bueno, hau esperientzia politxa izan da. Oso zaila, nik uste nun baino askoz begeiago. Ze, bueno, ez nuen esperientziarik, beraz, bueno, ja erronka handia zan iretzat. Gainea, bueno, ez dira pelikula oso ohikoak edo behintzat ez dira komertzialak edo zineretoetan normalean ikusi dezakeun pelikula, baizik eta bueno, ba, oso proposamen ba, bitxiak izaten dira, ez? Beraz, bueno, zaila izan da eta gero bueno, irizpideak kontuan eukitzeko eta ba, oso zaila izan da, ez? Zer uki kontuan, ba, zinemaldiko zail ofizialaren testu ingurua edo nire iritzia bakarrik edo hori, bizkaian naztatu egin naiz, baina bueno, uste dut, bueno, ganorazko zerbait egin dudala. Ba, urtengo zail ofiziala, iazkoaz alderatuta behintzat, ba, bizkat motela edo bizkat eskaza ikusi dut, ez? Egon dira pelikula politxak, egon dira pelikula honak, interesgarriak, baina orokorrean nire ustez maila ba, bizkat motela gelditu da, ez? Nik pelikula batzu nabarmentze harren, ba, nik uste dut onenak edo nire ustez onenak hiru komediak izan dira, ez? Le Weekend, Truebaren Vivir con los ojos cerrados, Vivir es fácil con los ojos cerrados, eta Cuidorse, Tabernierren da. Niretzat nahiko borobilak izan dira eta bueno, gustatu zaizkit. Gero egon dira baita, bueno, ba, kanibal bezalako pelikula, ja, arriskutsuak dianak, baina, bueno, pelikula pelikula defendegarria da, ez? Eta gaur ikusi dena baita La Herida. Ere nahiko interesgarria izan da. Hola, pelikula intentso bat eta gogorra. Bai, horre nabarmenduko nituzke. Tengo kiniela zaila da. Ez dago holako favorito beresi bat. Nik uste ba hori, niri gustatuko litzaidake horren hiru komedien artean ba, sariren bat jasotzea, bai gidoia aldetik, adibidez Cuidorse, Cuidorseren gidoia oso harina da, oso ondo landua, erritmo basati batekin eta nire ustez boto asko ditu bere favore. Eta bueno, pelikula, bueno, Urrezko Maskorra, pelikularik onena ba nire ustez Klub Sandwichek irabaziko du. Niri gutxien gustatu zaidan pelikula da, ez zait batere gustatu, eta horrek askotan ba epaimaikideekin beti kontra egiten dut, bueno, egiten dugu gehienok, eta nire ustez baliteke berak irabaztea. Baina nik gustatu baliteke Truebarena. Truebarena aukeratuko nuke, baina bueno, komedia badenetik askotan zigortu egiten da holako pelikulak. Bueno, iaz, Frantzen oso komedia bat irabazizun, baina hori oso este, anekdotikoa izan zen, ez? Orduan, antzezpen maila oso nahi izan da, orokorrean, nahiz eta pelikula kaskarretan, ba, antzezpenak asko gustatu zaizkit orokorrean. Nik uste dut aktoren artean baliteke Antonio de la Torre, adibidez, kanibalen protagonista, lan oso fina egiten du. Egia da hor elkarrezketa gutxi daudela eta oso pelikula patxadatzua dela eta bar, baina bueno, beran papera izugarria da. Eta bestela, Le Weekendeko protagonista, Jim Broadbent, dela uste dut, eta bai, horrek ere niri asko gustatu zitzaidan, bai. Eta bueno, aktoreza, ba, gaur ikusi dan La Heridaren protagonista, hor pelikularen pixu guztia bere lepoan dago eta benetan lan ikusgarria egiten du eta gainera bueno, aktoreza gaztea da. Beraz, bueno, nik uste dut badula holako saritzeko aukerari badule. Ba, komediekin jarraituko dut, beti dira errezagoak ikusteko eta komentatu ditudan hirurak oso nagia. Batez be Truebarena, uste dut oso pelikula gomendagarria dela, Le Weekend ere bai, Cuidorsena bestiat berezia da,
dena da politikaren, bueno, satira bada, beraz, zailago da baloko publiko orokor batek gozatzeko, baina uste dut ere horrek gomendagarria direla. Eta bestela, ba, Devil's Knot, pelikula xume bada, baina oso interesgarria da.